Aste honetako musika zuzenean telebista saioa grabatzeko berriz ere etorri gara. Mason taldearekin egin dugu hitzordua argitaratu duten ultrapop diskoa ezagutzeko. Popak eta punkak bat egitu dute bertan, taldearen lehenengo emaitza luzean. Gaur, gurean, Mason taldea. Bueno, Mason gara, Unai Aierte eta ni, Ibon, eta hori, berriz 2020 urtean, justo COVID-aren ostean sortu ginen taldie, eta hori, uda horretan hasi ginen ensaiatzen, baina taldea serioago hartzen hasi ginen apur bat beranduago, nik esango nuke igual 2022 urte inguruan grau ginen gure lehenengo abestia, baina gero ni ere kanpoan egon nintzen urte terdi eta nik esango nuke hori 2024 urtien grau ginule gure lehenengo EPEA eta hori hasi ginen kontzertuak ematen eta talde apur bat serioago hartzen, ezta. Baina ensaiatzen ja urte batzuk. Bai, nire kasuan adibidez, dubekin hasi nintzen batxiller inguruen edo, eta ni esperientzie batez talde baten moden hori da, gero egizera, familian eta baikotezela musikarik, baina berez ni pertsona moduen eta protagonista moduen talde baten horan izan da. Gero adibidez Ibonek etxipenen josauen lehenengo taldi uste dut, ez? Hori izan lehenengue. Oin be Nektarren dabil, eta gero untzu adibidez, hasieran neukik ginen talde bat egizera, aztu dut, The North deitzen dana, hobeto ez aipatzi, baina... El grupazo, tu. Baina hori, azken iruro juntoga eta pixkate hortik etorri gara iruro. Batez ben ikuste dut, hasieran ez genukan oso argi zein zen generoa, baina bai espektroa, nondik ibiliko ginen, hiru izan da, ditugun baliabideekin. Eta beste taldea, talde bat sortzen duzunean, ulertzen duzu zer dan talde bat egitea, ze dinamika sortzen diren, rolak eta hori guzti hori, eta gero urrengo taldeetan eraginkorragoa zara. Aurreratzen eta zeran egin, komposizioa eta guzti hori. Orduan, berez nahiko natural egin genuen, bai. Musikalki garatu egin da Mason taldearen norabidea. 80. hamarkadako giro alternatiboetan abiatu zuten bidea, eta egun erritmo poperoagoetara gerturatu dira. 80. hamarkadako grunge estilo horretan hasi ginen, nahiko natural urteten kalkulako, riffak, beti riffaren atzetik, baina gero, junga izen gara apurate, ez dakit, sasoian entzuten duzunaren arabera, ostia, orain hau egin nahiko nuke, edo, ostia, begira zelako talde polita, honen influentzia hartzea, beti izan da apurate mix bat, eta orain bertan esatea zer den Mason, nahiko zaila da. Bai, eta gainera hori, justo taldea sortu zenean, azken nuken guztiz argi nora joango zen taldie, baina, azkenien batu ginen, antzeko musika guztetan zen lagun batzuk, formazio zirure gitarristaka, orduan, ez genuken guztiz argi zer urtengo zen, baina, hartu gopurua gure bidie eta hori, zure esan den moduen, hasieran hori, 80. hamarkadako soinuak bilatzen genituen edo, baina, gero, apur bat horretan sakontzen eta igual beste musika batzuk lan zen. Bai, oinarritzen dugu gure musika, inguruko, apurate, estatu mailan, Euskal Herri mailan, eta gero batez ere Pensilvaniako hardcore eszenan, eta bertako, eta batez ere melodia, hotz melodikoetan. Baina, abesti laburrak ez ditugu horrelako esperimentazio oso luzeak egiten, abesti laburrak, operoak, baina beti melodikoak, hotzak daukan presentzia emanez, bai. Hau txastoneo bastante, igual Bad Nerves inguruko zozen, holako zozertik hartute, gero hori, nik uste dut, Title Fighten hori pixkatatzea itzio gule eta horretan evoluzio bat mogule.
egonaldie gitarra batzuk igual Thatchers inguruko izan leikenak, baina bueno, ez dut uste bez oso finkatute dauenik. Bai, aurrekoan esan zidan tipo batek, justo garrakan gutela, esan zidan tipoak nik kintak enituela erabiltzen, osea, bat bez, orduan, helburuetako bat kintak ez erabiltza zen. Taldearen lehen diskoak 2024 urtean ikusi zuen argia, 48240 izenpean. 5 kantuz osaturiko lan txiki bat izan zen, bidea egiteko aurkezpen txartel bat. Oso polit egin zen, nik egin zen kariño berezia dekotzat lehenengo epeari. Eta bai, horrek ja ziren igual abesti zarra hauek edo, bueno, gure ja ensaiatzen genera matzen urte batzuk. Eta erabaki nuen hori, grabatzea, eszenatokira eramatea, eta ja berez lehenengo kontzertuetan ja hasi ginen, bat abesti berriak egiten, eta gaur ja ultrapop diskoa den repertorioa lantzen du bai. Izen zen, apur bat gure lehenengo aldize, estudioan edo, lokalien grabo ginen, baina gure lehenengo diskoa edo. Aierte justo hori dubegaz diskoa datara baina guretzako izen zen gure lehenengo aldize eta horregatik apur bat kariño berezia dekotzagu bai lan horri. Batez be oso zaila da, igual, asti edo esebez aurkeztu barik, eta gize da horrek emozkule, igual izan da txartel bastante on bat, eta pixkate jarri oskune estena baten más o menos, ez? Igual berrizko hardcore crew adibidez adopta oskuen eta bere festivalen egon ginen, orduen hortik ate batzu zabaldo guz, bete patetik be bai, orduen nik uste dut hori zela, ez eta bakoitzak bere esperientzia bat eukin arluen, bizkat bat aldie bultatzeko. Ultrapop diskoak 2026 urteko martxoan ikusten du argia. 9 kantuz osatua dator, musikalki aurrera urrats bat emanez. Berez, aurrekuetaz aspertzen zarenen ja esatuzu hostia, behar dezu zer barrize, eta azten zara, lokalien apur bat edo etxien ideiaren bat garatzen, eta sortzen duzu abesti bat, gero beste bat, eta gero azten zara apur bat holtza gainien jotzen, eta ikusten duzunen, hostiak, kuela, orduan azten zara, egin behar dugu disko bat, baina gu beti esan dugu apur bat ritmo lasai eruten dugule komposizio orduan, etxako guztetan ez dugu egiten ez dugu beharrik, guztetako kontzertuak emotie, baina astebururo kontzertuak eukitie naskatu egiten gaitu. Orduen, data bat jarri gendun, eta horrek epini oskun apur bat mugarri gero dana egiteko. Eta bai, horrela, hasi ziren lehenengo proto abestiak, gero beste gauza bat izatea tokatu da, edo beste evoluzio bat izan du, edo abesti bat hasieratik amaierara edo orain diskora saltoa izan dute batzuek gutxienez, eta bai, horrela zen. Taldearen indargune bat ahotsen lanketan dago. 3 musikariek abesten dute diskoan, ahots nagusi bat izan gabe, eta horrek berezitasuna ematen dio lan berriari. Bai, izango neuen orokorrien askoz be disko garatu dauela, komposizio aldetik beti 3 batera jo gu, orduen nik uste hori gertzen dela enpaste hori badauela. Berez lehen be abesten gendun 3, baina oinguen asko landu dugu koro horrek, edo urtsigaz asko landu dugu parte hori, porque azkerin gure parte fuerte edo melodia die eta... Bai, lehen igual zan bakotxak zati bat eta oin lortu dugu apur bat, hori abesti batien adibidez, igual 3 ahots bat zartzie, baina koroak lantzea ez da bakoitzak bakarrik atal bat kantatzen dagoela, baizik eta ahotsak apur bat abestean gainien zelan sartu da horregaz lan egitea bai. Bai, nik uste dut batez be entzulearentzako atsegina dela, ahots bat bera entzutea etengabe, aspertu egiten du eta ahots gehiago eta gaina 3 abestuta
eta gainera 3 bakarrik izan da, ditugun elementuekin ahalik eta gehien betetzen saiatzen gara. Ditugun elementuekin, hautsarekin, gitarrarekin, bajoarekin, bakoitzak izan dezala zerbait kontatzeko eta ez besteak esaten duenaren gainean gauza bera esatea. Eta bai, nik uste dut nahiko gutxienez ahotsak atsegina direla entzuteko. Musika tresnekin ere trebatu dira, eta instrumento bakoitzak badu bere tartea kantu berrietan. Base ritmikoa trinkoagoa da, kantuak laburragoak, eta gitarran presentzia gozoagoa da. Diskue zuzenean grabatu dugu, diskoaren atal gehienak. Orduan, horrek ere, gero zuzenera eramaterako orduan, apurua laguntzen dugu, dagoena da, eta nik uste dut nahiko ondo islatzen dela. Eta bai, baseari dagokionez, hori ere asko landu dugu lokalien, eta egia dela, abestu batzutan da base gogorra, plan goiez abloke, eta egitutzago hori base gero gitarrantzako eta hautzen dako. Nire kasuen bereziki gainera, justo graba horretik bajo berria erosi nagoen, eta nik, seguramente ni bakarrik kontroloko naz, baina nik igartu pilo bat, bajoan soinua disko aldetik bestera. Bai, igual bai euren laguntza gaitik, ez? Porque nik ez dut ikusten nire burue bateria, batera joale moduen, bateria jotze dut eta badakit, baina egize da nire lehenengo instrumento hori gitarra zela. Orduen, nik uste tirun artien komposizio eta base hori sortute dagoela. Eta egize da disko askoz beharin haue da, horretarako gehiagoen zaila dubi da, eta hau da korre gaite moden, fizikoki bai aguantau gizu. Orduen hor bai gerri honik hobekuntza bat orokorrien. Bai, guk ulertzen dugu apurat, estimulu batzuk sartu, beste batzuk irten, batzuk lehen planora pasatzen dira, igual aierten solo bat edo arregloren bat, horiek aurrera eraman, beste batzuk atzera eraman, eta orokorrean gitarra aldetik esango nuke nahiko garbiak edo garbizaleak izan direla, eta nahiko gustora. Distortzioa apurat alde batera utzita edo, eman behar denean bai, baina dinamikekin jolastu, kontrasterekin, horretan ibili gara bai. Disko berria Bilbon grabatzen da. Eten Espazio Sonor Estudioan Urtzi Iza soinu teknikariaren eskutik. Urtzirekin grabatu dugu, Eten Espazio Sonoron, eta aurten ezagutu dugu Urtzi, eta egia esan, placer bat izan da, eta oso ondo eraman gara berarekin. Nik uste dut hasieratik ulertu duela zein zen apur bat gure soinua, eta zer izan apur bat diskonetan islatu nahi genuena, eta izen da hasieratik nik uste placer bat berarekin lan egitea, eta nik uste dut hori islatu egin dela diskoan. Bai, gure filosofia apur bat zintzoa izatea da, ez dakit, estenatoki baten aurrean egin alduguna, apur bat apaindu aldon moduan, eta gero, zuzenekoarekin nahiko antzekotasuna izatea. Eta bai, uste dut nahiko errealista dela diskoa, gero, bere ñabardurekin, baina nahiko gustora bai. Entzuleak sorpresa gitxien amateko gero bai. esenatokien ikusten gaitu nien. Bai. Ultrapop izenpean kaleratu den diskoak 9 kantu berri batzen ditu. Egunerokoan hirietan gertatzen diren gauzak aipatzen dira letretan, gai pertsonaletatik afera politikoetara. Berez ultrapop da abesti baten, letra baten zatitxo bat, baina berez esteko zer ikusirik diskoaren letrekin edo esanaiarekin. Da pixkat, bai, nik uste dut hau sortu zela berriz jarko kriuen jo ginunien eta dana jarkorra zanien, gu jotzerakoen unaik bota osagoen ahora un poco de pop, ez? Eta pixkate hortik ez dakit bazile bez dan edo zer gure dugun esan horraz, baina bai pixkate hori pixkate ultrapop gara, ez da zen paseta, gainera guzteteaku. Bai, nik esango nuke, badala apur bat
era bat esateko, gu popa egiten dugula eta ez dugula burua makurtzen, popa egiten dugu eta gustora popa egiten. Gero beste batzuk izan dute, hori ez da popa. Popa da Britney Spears, baina, gure popa. Eta gainera, ez dakit, gero igual hori, diskoaren letrekin igual ez teko hainbeste zerikusia, baina, adibidez portadarekin eta, korrelazio bat eta... Estetika bat. Hori da. Nahi gabe, apurate, emo gara. Orduen, nik idazten dodanean konturatzen naz, ez dakit zergaitik izango da, baina, orokorrien beti, existentzialismora edo apurate alde ilunera joaten da. Baina, musika apurate pozgarria denez edo alegrea denez, igual konpensatzen da. Orduan, letrak daude kokatuta hirian, eta orokorrean hirian gertatzen diren problematikak herrian ere ematen dira, baina, apurate hirian gehiago ikusten dira edo nabarmenagoak dira. Entzunak diren kontuak dira. Ez dugu ezer berrik esaten, baina, apurate politikokak ere badira. Maison taldeak euskaraz abesten ditu kantu gehienak. Hala ere ez da euskara garbi eta zintzo bat. Kontra, zikina eta zuzena da. Kalean hitz egiten den horietakoa. Euskara jasoan egiten zitzaigun apurate arrotxa. Arrotxa, apurat punkiak izan da edo apurat kaleko problematika izan da eta guk horrela egiten dugunez, estetikoki badauka bere motiboa eta gero, igual politikoki ere, esan daiteke, egiten dugula, hemengo euskeran eta gure naturalizatzen zaigun euskeran. Hori da, eta berez Unai euskarako irakaslea da, así que euskara zenean halko esan egin, baina, hasieran holan urtetan asko zen letrak eta bihurtu da apur bat ez dakit taldearen identitatearen parte. Diskoaren artelana Maria Maneroren eta Sergio Dabesaren esku utzi dute, CD eta vinilo formatoan argitaratu den lanean. Diskoa betepa eta zigiluaren eskutik ikusten du argia. Musika estena era berdinan ulertzen duten taldez osaturiko kolektibo gaztearen babesean. Diskoaren diseinua lehenengo Maria Manerok egin zuen, berak egin zuen azala eta hor bertan ikusten den argazki digital hori. Eta gero Sergio Dabesarekin, aurreko diskoan egin genuen bezala, esan genioen apur bat laguntzeko, maketazioa eta gero guztia ondo geratu dain, seguk ez daukagu horrelako esperientziak. Eta apur bat izenetik iradokitzen digun hori, igual argazki batean izan daitekeena, nahiko lotuta dagoela esango genuke. Bertan dagoen pegatina hori, barruko montajea, eta gero barruan ere Maialen Rekaldek eta Inigok lagundu ziguten argazkiekin, guk gero gure argazki bat egiteko nahiko traketxa garen ez, behintzat... Izan divertidu egun hori. Serio jarri eta venga. Betepaetaren babespean edo, atara dugu diskoa, eta gu betepaetan sartu ginen, dela urte terdi edo, ginunan Ondarruko gaztetxean, eta gero idatzi oskuen Beñat eta Sabatek, eta gure abiela apur bat kontzertuak egiteaz gain, apur bat zabaldu kolektiboa, eta talde batzuk batu, eta beti apur bat do it yourself filosofiaren parte edo, apur bat kolektibo bat sortu, eta zigilu bat como tal, baina... apur bat, musika gilok ditugun erronkak aurrera eramateko, laguntza azkenien hori, babesa ematotzu eta gauzak bakarka egin beharrean, badakizu apur bat nora jo eta nori galdetu, pertsona horiek azkenien leku bernietik pasatu dielako, eta... apurak ditugun arazoak politibizatzeko eta... Hori da. Grabatzeko, nik horrela egingo nuke, edo gauzak editatzeko, edo gauzak aleratzeko, guzti hori, buru askoren artean errezago egiten direlako.
Bizkaiko Berriz herrian du entsegu lokala Mason taldeak eta bertakoak dira taldeko hirukideak. Musika estena indartsu dago bertan, entsegu lokalak, kulturetxea eta Hiltegixe gaztetxeari esker batez ere. Bai, izango nuke ratio biztanle musikari asko dauela. Eta hori egize da, apurka-apurke gure estiloko musika hori, ez dut esango biltzen, baina igual bai kopurue beruntz doiela, baina hori, isopuse hasi zenetik eta sei urte hartuko du espilo bat, baina hor kriston loraldize egon zan, eta gero gu hortik jaio gara eta horrek referente moduen hartute. Eta egize da, adibidez, Zorixonez Hiltegixe fuerte dau, Gaztepillo bat sartu die barriro, eta horrek igual bai musika espektro hori igual aldatzen joango da, igual hori sortzen aldizi esan ez mugimendu ezberdinetara, baina hori ez dut ikusten txart, hori da evoluzio bat danok ekigun moduen. Orduen badau fuerte eta badau espazio bat nola joen eta nola jo ikusteko eta bai. Diskoa kalean zuzeneko emanaldietan murgilduko da banda datozen hilabeteetan. Udaberri berri bat izenpean kontzertu bira jarri du abian taldeak, eta gogoz dira errepidea erretzeko. Bueno, oinarte jarretu egongo duen kontzertuak ematea, guri ilusioa ito zuen kontzertuek, batez be, eta bueno, besti berriak sortzen dira ninean, ikusiko dugu, baina momentuz kontzertuak egin, da... Leku berrietan jo, ezagutzen ez genuen jendea ezagutu, eta horrek sartzen zaitu hor gurpilean eta kutsatu egiten zaitu, nahi duzu bestak egin duena, hostia, zer guapo egin dutena guk egin behar dugu horrelako zerbait, gurpilo horretan nahi gabe sartzen zara, eta ez daukagu horrelako asmo bat. Hor jarraitu oinarte moduen, eta ez dara magu asko ez kontzertuak ematen, horren zautzen moduen 2008an hasi ginen, eta ondinogo hori, ezin dugu esan aspertu garenik. Hori da.